Begiak lekuko. Ez ditugu garai berriak aukeratzen. Ez bederen, ogi mota eta esne marka aukeratzen ditugun bezala. Saiatu izan gara mundu barreneko hainbat giro, hainbat aldarpe eta hainbat jatorri bildu eta horrekin atmosfera bat sortu. Mugaldekoen unibertsora egindako ongi etorria da hau. Begietan errealitatearen kresalak min eman baldin badigure, gakoa begiradan dagoela uste dugu. Begiradaz eta begiradez aritzeko interesa genuelako eta dugulako. Beñardo Goietxe, Raúl García eta Mattin Sorzabal bere musikariak eta Edu Zelaieta idazlea. Laurak bat Mugaldekoak gorpuzteko eta begiak lekuko disko liburua gauzatzeko. Betire literatura oinarri, musikalki alde poetikoa zeukan edozein kantautore edo pixka bat itzultzea edo euskarara ekartzea, gero hori zabaldu da pixka bat. Munduari begiratu diogula gauden tokitik, Euskal Herritik, zehazkiago esateko akaso Euskal Herria bitan zatitzen duen mugalde horretatik. Kultura estraperloan ibili dira 3 urtez Mugaldekoak, bidaia musikala eta literarioa egitera gonbita luzatzeko. Mugak gure gustuen mugetan daude, bai? Ukelelez blusa ezin dela jo diotez jaki. Batez ere Ipar Amerikako musika dugu gustuko eta folkean girotua, folka, countrya, bluesa, Europako lagin batzuk ere baditugu. Ez omen da soinu alaiak hori. Leonard Cohen, Bob Dylan eta Johnny Cash kantagileen abestien moldaketak egin dituzte besteak beste. Testuak ere musikatu dituzte, Mexikoko Margarita Robleda ipuingilearen ipuina kasu. Diote baina Badago horrentzako ipuin bat beraz, baina badira esate baterako heriotzaren inguruko gogoetak, badago baitare salaketa kutsua, badira maitasunaren eta behar bada gehiago desmaitasunaren, desamodiaren inguruko letra batzuk. Pentsatzen dugulako, bizi bakarra dagoela, baina bizi honek hainbat ñabardura eta hainbat aldarte bituela. Zenbat eta gehiago bizi, zenbat eta zabalago izan errepertorioa, orduan eta hobea kaso. Amairu kantu sortu dituzte guztira, eta horien guztien aurrerapen modura Zakurarra eta Ehunzangoa. Joseba Larratxe Josibizkik egin du bideoklipa. Kanturik alaien hartu dugu egiarran, amua, pixka bat, sartu behar da. bilagun topatu ziren aurrez aurre, bata zakurrara zen bertzea Ehunzangoa. Entzuleak ateako ditu bere ondorioak eta espero dezagun sobera tristerez izatea, ez baita. Berez ere alaiare bada diskoa, eta emanaldiak ere alakoxeak izanen dire. Zakurrak pentsatu Kontzertua edo errezitaldia baino gehiago, ikuskizuna prestatu dute begiak lekuko zuzenean aurkezteko. baitzuen ulertzen zakurrarrak nola egiten duen pixa Ehunzangoak. Diskoak bezala musika eta poemak izanen ditu oinarri, baina tartean antzerkia, irudia, mugimendua. Saldatxo bat egin dugu denon artean, baina ez da emanaldi arrunta, ez, inola ere. Hori nahi dugu behintzat, ez izatea arrunta. Probatan ibiltzen zen biankak igota, baina beti erortzen zen xakurra lurrera. Azarotik aurrera hasiko dira Mugaldekoak taula gaineko mugak apurtzen. Asteburu honetan, akustikoan izango dira Donostiako FNAC-en.